Vale, egingo dugu katxarrumatika. Orduan, katxarrumatik egiteko joango zarie. Danok. Classroomera, deskargatuko duzue beso de referentzia. Eta behin deskargatu zuela artxiboa, beste artxibo berri baten egingo duzue file, appends, eta besoa ekarriko duzue, bai? Hemen dagoen desktop, beso de referentzia, sartzen zen object, besoa. Hemen daukat nire beso berria. Beso hau tamainan dago ja, bale? Tamaina berrian dago, tamainan esan nahi dut eskalan dagoela, Eta egingo hemen jarriko eta 180 igual, a ver, front vistan jarriko naz, ez a 90, hortxe, bale, hemen daukat a 90, bale, orduan, honi aplikatuko dio transformazioak, eta eskalan dago, bale, parkatu, hemen, all transforms, orduan hau eskalan dago beso hau, bale, ze gertatzen da, hemen karratutxoak oso haundiak dira, igual egin dezakegun gauza bat da, aldatu eskala beste neurri batzuetara, etorriko naz amena estene, eta esango diot units, metric system erabiltzeko, baino length metersetan izan beharrean sentimetersetan izatea, sentimetrotan, bai? Horein sentimetrotan lan egingo dugu, hemen bitxuzetan sentimetroak agertzen diren, bai? Errazau izango da lan egitea. Horrek esan nahi dau nik orain karratu bat sortzen badot, kubo bat, eta jartzen badot hemen izatea 10 sentimetrokoa, ba, nire esku barruan sartzen dela, 10 sentimetrokoa dalako, bai? Bale, baina nire grida jarraitzen dugu izaten grid potolo bat. Grid txikiago izateko, etorri beharko gara ona, al grid, eta eskala aldatu. Hemen metro bat erakutsiko dau grid honek, jartzen badiegu 0,0 bat, 0,0 bat, orduan izango dugu grid bat, askoz be, karratu handia litzateke 10 zentimetro eta karratu txikiak zentimetro bat. Horrela daukagu pizkatxu bat dana tonduta, bale? Gogoratzen dizuet, zentimetrotan jartzea hemen, eta hemen goian grida 0,0 bat. Bale, orain ekarriko dut referentzia. Nik egiten badut Shift A, eta egiten badut referentzia ekartzea, image reference, eta ekartzen badut referentzia, ze gertatzen da? Ba, oso ondo dauela, bai, bueno, giratuta etortzen da, baina nik ezin dezaket hemen moztu, parteak moztu, ezin ditzatzket. Eta beti izan ikusikot osorik, orduan ez zait interesatzen. Nik nahi dudana hemen da ekartzea plano bat, mesh plane, que egin dezakegu bebai con image mesh plane, me estoy dando cuenta, porque sí funciona bien, vale, ni izan naz. Image mesh plane, eta desktopetik eta garri dezaket el turn around sheet, bai? Me jartzen naz, azke hirugarren bolan, eta ekartzen dut hemen turn around sheet. Ze gertatzen da kasu honetan? Bueno, begiratu behar dudala eskala ea ondo bat dagoen. Orduan, jarriko naz front vistan, vale? Kasu honetan giratu behar dut a 180 grados, porque nire besoa goratu dagoela begiratzen beste aldera, 180 grados. Eta nahi dut transparente izatea. Orduan, etorriko naz, hemen materialera, eta esango diot alfa, ez dut alfa hau nahi, ez dut katxarromatikaren alfa nahi dut bakarrik irudia, lo he metido en alfa, que narices. Hemen kenduko diot, por favor, baina mañanita. Alfa horrela jarriko dut, eta beige kolorrean jarriko dut image texture katxarromatik. Hori da, bale? Egin dudana da, jeitzi dut alfa, bale? Alfa jeitzi dut. Ikusten badozue, movida raro hau ikusten baituzue, hau da, shadowetan, hemen, en settings, shadowetan, transparent shadows, dagoelako diterez. Jarri behar duzue blended, bale? Eta nik eduko dituzke transparent shadows fijo. Bale? Eta orduan hemen ajustatuko dugu tamaina. Horrelako tamain bat nik ondo ikusten dut, bale? Kokatuko bere tokian, munduan tokian, besoa ere igokot bizkatxu bat. Gutxi gora hor, eta apply all trans. Koño, Ander. Vale. Eta honetan ze gertatzen da, bueno, daukagu bere tokian, baina bakarrik daukagu aurreko bista. Duplikatuko dut hau, bai? Eta moztuko dut parte hau, bale? Geratuko naz bakarrik honekin, bale? Eta gero, beste hontatik, duplikatuko dut, eta geratuko naz bakarrik aurreko bistarekin. Edo atzeko bista, el que más radios de.
front ez, barkatu, left, hortxe, eta honekin geratuko naz, bale? Orduan, soberan daude, kontrol R, soberan daude beste parte hauek. Ideia da, geratzea gida batekin, lagunduko diguna, lan egiten geroago. Bale? Hartuko dote bai, hau, duplikatuko dot, jeitzi, giratu, 90, eta orain bai aurreko bistarekin geratuko naz bakarrik. Vale, men, left, jarriko naz. Vale, gure badozue egizue bebai goitik egin da ja nahiko, nik uste dut. Esto a 0, esto a 0. Olantxe, a menos 90. Goiko biztan jarriko naz. Eta saiatu ernazau kokatzen munduaren erdian. Erreferentzi bat da, eta ni badakit ez dala super ondo joango, pero más o menos. Goiko biztarekin geratuko naz. Hau alineatzea bestearekin zaila izango da, baina lortu behar dugu. Alineatu behar dugu beste honekin. Nik uste dut alineata dagoela. Eta erditik alineatuta dago. A ber. Bueno, daukagu gutxi gora bera prestatuta. Goratu ez dagoela perfecto. Orduan, bueno. Vale, hemen daukagu gure gida gutxi gora bera lan egiteko. Vale, izendatu dana ondo. Hau da gida side. Hau da, ez dakit zendan hau. Hau da gida back. Hau da gida front. Eta hau da gida top. Vale. Eko guzti gora bera danak ondo izendatuta, sartuko ditugu kolekzio baten, eta izango da gida. Eta hau salbatu ezak hau. Bueno, egin apply all transfers danei, sartu danak, bat, bi, iru, lau, eta apply all trans, vale? Eta save. Segundu bat. Ya está.